Orain jarriko gara Bilbora begira, eta ez 40ko hamarkadara, baizik eta 60-70 Bilbo, orduan badakizue, Bilbo zaharra, hiri grisa zen, eta kaotikoa, eta denbora gutxian izugarria hasi zen Bilbo, eta horren ondoriotako bat izan zen. Aitziber Salinas, Eusko Ikaskuntza, kaixo egunon. Kaixo egunon. Bilboko hazkunde hori zelata zenbait profesionalek hirigintza politika aldatzea eskatu zuten eta lortu zuten, ikusten denez. Arkitekto gehienak Bilbok bizi zuen degradiazio ura salatu eta hirigintza eta politika aldatzea ekarri zuten, horiek jarri zituzten interes politiko eta finantza interesen gainetik eta herritarren interesak gailendu zitezen eskatu baitzuten. Hor gero zalantza ez, oraindik ere zer dagoen gainetik, baina ikusten da behintzat norabilde aldaketa bat lortu zutela. Eta gaur Eusko Ikaskuntzaren tartean 60. eta 70. hamarkadetako Bilboko hirigintza eta arkitektura aztertzen esperientzia duen historialari bat, ekarri diguzu tarte hontarako, Luis Bilbao da, eta Bilboko estudiotan da. Kaixo Luis, egunon? Egunon. Aurkeztu ezagun. Bilbo esan bezala arkitekturari buruzko artikulu gari argitaratu dituenak, Eusko Ikaskuntzako web orrian kontsulta daitezke asko, eta gainera Eusko Ikaskuntzak antolatutako Bilboko hirigintza simposioan ekarritako hitzaldiak izan zuen arrakasta ikusita, ona gonbidatu nahi izan dugu. Bilboko hirigintzaz dakizkigunak, ez dakizkigunak azalditzan. Egunon, Luis. Egunon, Aitziber. Koka gaitezen, 1959an, ez dakigu datua zenbaterainokoa den egia, baina esaten da biztanleak Bilbon 269 hasi zirela oso denbora gutxian. Hori izatearekin bakarrik ondorio asko ikus daitezke, ez, hirigintza lorrean. Bai, alaxe da. Adibidez, garai hartan kontuan hartu behar dugu, hori aldaketa biztanle kopurua hain handia izan zenez, Jose Luis Arrese, hain zuzen ere, bera zen bilbotarra, baina zen falangismoaren burua eta baita etxebizitza ministroa, ez? Eta berak egin zuen plan de urgencia sozial Bizkaian, eta poligonen bitartez egin zen hartzea etorritako etorkinak, eta poligono batean kokatzea, ez? Eta hori izan zen, hortik aurrera egin zen Bilboko edapena. Kontua da, Luis, jende asko zegoela, eta jendeak txabolak sortu zituela provisionalki lo egiteko txokoak, ez? Eta hori konpontzeko poligonoak etorri ziren Otxarkoaga. Otxarkoaga, adibidez, bai. Hala sortu zen Otxarkoaga. Bai, hala ze da. Izan ziren 20.000 biztanle, gehien bat etxoletan bizi zirenak, eta Otxarkoaga sortu zen pizka bat etxolak deusestatzeko eta gero eramateko jende hori, ez? Eta gehien bat, Espainia osotik etorritako jendea zen, eta hori izan zen irtenbidea. Eta Bilboko etorkizunean garrantzia handia izan zuen, ez da etorkizuneko hirigintza hori zehazteko garaian? Bai, kontuan hartu behar dugu, Otxarkoaga izan zen lehenengo poligonoa, residenziala, baina gero hortik aurrera hasi ziren Txurdinaga, Begoña, gero baita ere Barakaldon, Sestaon, Portugaleten, Santurtzin, Muskizens, gauza bera, eta orduan bera izan zen pizka bat eredua, ez? Laboratorio. Laboratorio, hirigintza laboratorio esan dezakegu, eta baita arkitektura ikuspuntutik baita ere. Eta hasiera hartan, Otxarkoaga bezalako poligono bat sortzeak, ze reakzio ekarri zituen? Imaginazazu, Otxarkoan bertan han bizi ziren baserrietan jendea, batean bakarrik urte eskaz batean agertzea hiri berri bat, ez? 20.000 pertsona, eta imaginazazu 3.000, ia 4.000 etxe bizitzak, eta hori suposatu zuen haustura handi bat ordurartekoarekin, ez? Bai. Eta gerora, bantzerako ereduekin jarraitu zen? Ze biztanleria azten eta azten ari zen, ez? Bai. Gero Txurdinaga, Txurdinagaren egoera desberdina zen, hor Obra Sindikal del Hogar egin zuena izan zen batez ere bultzatzea kooperatibismoa. Eta orduan desberdina zen, etxe horratxak gehiago agertu ziren,
eta inguruan ez zegoen hainbeste densitate handia Otzarkoagan zegoen bezala, ez? Eta orduan aldaketa bat nabarmena egon zen, eta gero baita ere hor sartu ziren promotoreak Viviendas de Bizkaia antzeko promotoreak, eta orduan etxe bizitzak desberdinak ziren, eta ara joaten zen jendea ez zen etorkina berez. Beste eredu desberdina zen. Bereiz egiten ziren? Bai. Etorkinak eta ez etorkinak, eta batzuentzako eta besteentzako etxe bizitzak ere bai. 60-70 hamarkada horretan kokatuta gaude, baina baziren bestelako etxe bizitza proposatzen zituzten aukerea batzuk ere, ez da, Itziber? Badago Rufino Basainez, ez? Aipatu beharko genuke, Luis? Bai. Abanguardian izan zena. Bai, Rufino Basainez hain zuzen ere izan zen, esan dezakegu, parte hartu zuen baita ere Otzarkoagan, poligonoan, egin zituen 300-400 etxe bizitzak, baina batez ere oso ezaguna da berak egin zuen gune komertziala, eta oso modernoa, garai hartan batez ere kontuan hartu behar dugu, ez zeukatela ia dirurik alako gauzak egiteko, ministerioak egiten zituen alako poligonoak egoera oso nekagarria zen, ez? Eta ze desberdintasun zegoen, Rufino Basainezek proposatzen zuen hori, eta Espainiako etxe bizitza ministerioak egiten zituen durre hoien artean? Bai, etxe ministerioek ez zeukan idei argirik, baina adibidez Rufino Basainezek egin nahi zuena zera zen ekartzea berak ikusi zuen arkitektura modernoa, adibidez Frantzian, berak ikusi zuen La Unité d'Habitation de Le Corbusier, eta alako irtenbideak, ez, jendearen egoerari, eta orduan berak ekarri zuen modernitate hori ona Bilbora, eta hain zuzen ere planteatu zuen bai Otzarkoagan, eta gero bai San Ignazion, San Ignazion egin zuen hibrido bat esan dezakegu, baina eragin handiena izan zen Le Corbusierrenena. Orduan oso importantea da, edo izan da, bai. Askok dena bota nahi zuten, etxe bizitzak egiteko nonai, Arriagantzokia, Foru Aldundia, dena botatzeko prest zeuden. Bai. Ezakit, etxe bizitzaz boom arekin ere pareka daitekeen, ez da? Baina nik uste dut, garai bateko politikariak, ez? Garai hartan zen, zuke aipatu duzuna, da Pilar Kareaga, alkaldesa famatu hori, egin nahi zuena, ez? Deusestatu patrimonioa, Elias Masek komentatzen zuen moduan, ez zegoen inolako kulturarik. Orduan, beraientzat berdin zitzaien importanteana zen irtenbide bat ematea etxe bizitzaren gabeziari, ez. Eta orduan, ez zegoen patrimonio kultural alako antzeko zerbait, ez. Eta, Eta eraikinak botatzeko preste egotea bezala inorketziola garrantzirik ematen berdeguneak eta parkeak eta sortzeari, ez da? Ez. Garai hartan importanteena zen negozioak, importanteena zen industria, eta importanteena zen politikari frankisten iritzi eta ikuspuntuak. Ez dakit 60. hamarkada eta 80. hamargarrena ere pareka daitezken, Kontuan arte behar dugu, garai hartan Bilbo zen, uste dut, Europako hiri kutsatuena. Orduan hori zer edo zer esan nahi du, ez? Garai hartan industriaren eragina eta industriaren ondorioak Bilbo une honetan erabat ezberdina da, baina garai hartan, nik uste dut garrantzi handia izan zuela, hauen politika, erabili zuten politika, jendeak ezukan inolako aukerarik erantzuteko, ez, egora horri. Baina aldatu zen, ez da, Luis? Eta orain beste Bilbo bat ikus dezakegu, zergatik, nola etorri zen norabide aldaketa hori? Bueno, aldaketa hori etorri zen hipoteka ikaragarri batekin, ez? Hipoteka hori frankismotik etorritako hipoteka ikaragarria zen. Orduan zer edo zer egin behar zen, naiz eta gero etorri zen demokrazia eta deusestatu zen industria osoa, eta hori, hortik ateratzeko gorriak ikusi. Eta, burua eragin? Bai,
Eta nik uste dut azken finean lortu egin dela, ez? Aldaketa ikaragarria da, gaur etortzen zara Bilbora, eta bueno, hau da, ez dakit nola deskribatu, baina... Paradisua. Bai. Dudari gabe. Zer esango du Luis Bilbauko? Bai. Abizen horrekin eta bilbotarra izanik, ez? Bai. Zerbait ikasi alda, garai hartatik, Luis? Bai, bueno, berriro ez egiteko alako gauzarik, ez? Baina ez dakit, denok eta kigunez, beti egiten dugu edo hanka sartzen dugu arazo berberetan, ez? Eta orduan ez dakit. Batzutan ondo tortzen da, atzera begiratzea. Bai, noski baietz. Luis Bilbao, izugarri estimatze dizugu, amaraunean egin diguzun bidaia, denboran egin dugun bidaia hau egitea gurekin. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Eta Itziber Salinas, gauza bera, bi aste barru berriz hemen? Horren arte bai. Bilbori gorazarre, garik.